Euskal Herrian ostiralera arte izango da, hainbat eragile politiko eta sozialekin bilduko dira, topaketa batzuetan ere parte hartuko dute Bilbon, baina diozun bezala gaur arratsaldean hementxe lehendakariak hartu ditu lehendakaritzan. Topaketa hauen edo elkarlan honen helburua izango da Euskal Herriak eta Ipar Irlandak elkarrekin landu ditzaketen proiektuak identifikatzea, ondoren Europar Batasuneko PIZ programan aurkeztu ahal izateko. Ziur aski asteburu aldera jakingo dugu proiektu horiek zehatz-mehatz zeintzuk diren, baina gaur hemen lehendakaritzan lehendakariak esan du Euskal Herriak eta Ipar Irlandak badutela gutxienez ekarpen amankomun bat Europari aurkezteko. Entzun. PIZ program honen barruan bakea eraikitzeko ereduak partekatu ditzakegu erakundeen eta gizartearen arteko lankidetzan oinarriturik. Lankidetza horri bakea eraikitzeko eredu publiko soziala deitzen diogu. Hau gure ekarpena da, berria eta berezia.